Delirium Tremens taldea, bueltan da. Taldea desegin zela 30 urte bete diren honetan, Mutrikuko taldeak itzulera iragarri du. Eta ez datoz esku gutxik. Betiko kantu klasikoekin batera, berriki kaleratu duten Hor dago diskoko kantuak ekarriko dituzte zuzenekoetara. Iragana eta oraina uztertuz zuzeneko emanaldietan. Gaur, musika zuzenean telebista saioan, ikusi, ikasi eta ondo entzun. Ez nuen uste, hemen egongo gineneik gaur. Ilargi batzuk badira, elkarri ikusi ginela, onala. Ez gaude denok, altza bihotzak lagunak. Bi egun beste ez dira, ez dezagun alperrik galdu, ez bat, az bestia. 2019ko neguan, taldeeko kide izan zen Inigo Muguruzaren omenaldiak piztu zuen itzuleraren sua. Geroztik, isilpeko lanean izan da Mutrikuko banda. Bai, berez batu ginean omenaldi horren kontura, eta batu ginean ere ez ginen konsiente hola bukatuko gendula, baina bai, izan zen batu, ensai hau, jo, eta jota gero suposatzen zen bukatzen da ere, asuntua, baina taldekide bati azakon kartekua berotzen eta bestiei brazia sartzen, eta behin gengo de, behin gazte bengo, behin gaurrea, bai ez, eta guztia, eta izketan egin nuen denporatxo bat. Azkenean ere bak egin nuen, bai, aurrea, baina, bueno, beste plan baten ez, garri sartzen kanta berdinak bakarrik. Pues de primeras, hombre, nos juntamos para el homenaje de Íñigo y ahí se nos empezó a picar un poco ahí el gusanillo y tal, y bueno, dijimos, va, una vez que estamos ensayando, pues bueno, hacemos un par de conciertos, aprovechando y poco a poco la bola se ha ido haciendo más grande y al final, pues eso, grabando disco y saliendo de gira ya también. Hor hasi zen pixkat Inigo errua esan da, geure geuke berriz hastia, eta bueno, han hasi ginean pixkat izketan, zela jarraitzu. Erabaki ginen bueltatzia 2008ko hasieran, 19 esan zen omenaldia, eta gero COVID-aren kontura lusatu zen gauza. Eta lokalian sartu ginen eta hasi lanian eta gauza batzukin behar bezala, 20ko urrian. Eta lanian hasi kantabarria prestatzen etala, urriak azaruak aldean. Denok ez dugula gozatu, aterkin berdina. Taldea hirukote bezala itzultzen da 2022 honetan. Andoni, Patxi eta Juantxo, eta Inigo ordezkatzen Aritz. Ez hori bakarrik, kantu berriez osaturiko Hor dago disko berria dakarte besapean. Bai, izan duen, gozara da itzultzia hirukote moduan, pixkat morriztuta goetan ere, adibidez, Hirurehun planoko kantuak, Inigon faltia edo beste gitarrista bat ebena somatuko zen, zuzen joteko. Eta horri bueltaka, zain hon, buelta etxekotaz, disko berri batekin edo denpora hartu. Lokala bila, goza pila bat, denpora behar da, eta bateria erosi berriz, eta bakoitza bere historian sartu, de txupatxiri, ez da erreza, gaur egun, bakoitza bere bizitzaraka. Eta, bueno, azkenean erabaki nuen baiez, denpora harteko gendula, eta diska berri behar hasi prestatzen, eta horre gozako gendula. Kantak berriziak dira danak, eta, bueno, hasi genduen ensaiatzen abuztuan 2020an. Da, bueno, hor hasi genduen pixkat gauzak prestatzen, kanta berriziak, da, gitxika, bueno, pandemiakin ere, denbori eduki deu, gauzak lantzeko, eta hori pentsatu genduen, da, bueno, usteet ondo ondala disko berriziak etxia, eta, bueno, nik usteet hori da biria zehitzeko. Argi utzi dute ez datoztila berbena bat izango baliak bezala, venga, guain gogua jarri zaiguk eta hiru kontzertin euskila eta kiston lan. Ditek, behaiek, zer Inigon omenaldi hartatikan ez diruk gehaturein, erabaki zuten diska martxan jartzia, eta ez diruk gehaturein, eta oso konstantia dira, ez da arazoik ensaio bat inberdala, ensaiatu. Argi da kate behaiek ere gauzak ondo egin dituztela, eta hori positiboa. Que no solo es eso, ensayar lo viejo y sacar, bueno, eso es lo que dice vivir de rentas, lo que hay trabajo hecho.
Ia 30 urte elkarrekin jogabe egon ostean, 2019ko abenduan Bilboko kafe antzokian jo zuen taldeak. 4 kanta bakarrik izan ziren, baina oso zapore ederra utzi zuen hirukoak. Bai, ondo hartzen zuen, ez? Bai, zorionez, 2 hilabete bakarrik egon da ensaiatzen. Sasoi hartan, ni niko izan urte pila bat gitarra elektrika joa, azkeneko zedozarren nola 2013an Lekitzeko bandiakin. Hone, Juantxok baterisa, ez jo, azkeneko 25 urtean, igual. Eta, bueno, ez da berdina, ez beha eta ez nita guza batzuk, ni digo fizikoki. Baina, bueno, asegiran eta gustora, eta ia hartu ginen, bakarri bilabetean 4 kanta bakarrik esan ziren, baina, bueno, konturatu ginen, puntilloa hartu ginela eta bazegoela zer hor, ez? Bai, jo, hori gaitza esan zen, ostra, meritxua dakau, porque 10 entzaioen gendun, 30 urte pasauta gero, eta ni ez jo baterez, Andoni gitxi eta Patxik ere gitxi. A los 2 años o 3 de separarnos, estuve con Anticuerpos, con un grupo de Logroño, que eran gente de Vitoria con el Instituto Pedrito y tal, Cicatriz, Imamen y Guille de la UBI de Madrid. Sí, estuve 1 año con ellos. Empecé cantando, pero al final acabé tocando el bajo con ellos. Desde entonces poco, en casa pues un poco, de poner algo tocar por encima de algo de los discos y tal, pero nada, poco. Da, bueno, nahiko ondo ertetzoan, da, bueno, posik. Elia ere posik zauan, osea que... 6 urteko musika bidea egin zuen taldeak, 1985-etik 1991-ra. Diskoak eta zuzenekoak uztartu zituzten, eta ondare bezala, gutako askoren memorian tatuaturik geratu diren kantu asko eta asko utzi zituzten. Nire garai hartan esaten iruditzen hori para nada, eta lehenengoan ere ez, gero pixka eta zebedatzen bai esatezun, bueno, 6 urte bakarrik ginen, eta bai, bide euskal estudioan, zuzenian, bestia konpartitu da, bai, baina, bueno, zela alperputa batzu ginen. Bai, geure kanta batzuk, hor gelditxuia, kantak ikusi bezala, olaino ilunak, oan jo jende asko, jendia entzutzeu, ez? Jaixetan, bai, 6 urte egon ginean jotzen, diskuen aldetik, 3 disko atea gindun, 3 LP, eta gero erdibana zarrapokin, eta, bueno, bai, 6 urtean nahikoa ingen duen. Eta, bueno, asko mobitzu ginen, bai. Bai, kantuak entzuten dira eta nire batzuetan horretxu zen kantu batzuetan zenbat berzio eta zenbat jende ezberdinek itzen duan eta hori eta ostia. Bai, zeinalia zoze dagoela. Bai, oso era desberdin askotain, ja, ikusi daka berzio batzuk, bueno, ez daka ikusi beharrik bate bestiakin, baina ezetako ez. Erazokin hasi, hori, gogorra, Bilboko tekno disko bat eintzan asunto bat, batekia manera, bandiena, beste jende batzuen ikusi izan dut. Ez da hitz, bai, bueno, ondo. Hirukote moduan antolatzen da taldearen itzulera. Hala ere, laukote bezala grabatzen dute diskoa, eta laukote bezala taularatuko dira Aritzarregi bigarren gitarran lagun. Bai, bat egin honean esketan egin gozo batzuna eta ondo lotuta la endun eta zain honen behar du diskoa irurok. Ez gehaziko bain
gitarra baten bila, eta ez da ize, eta bakizer, niri hori iruditzat, zaila baino pixka bixo, ez? Ez da gitarrista tokatzea da, pertsona tokatzea askotan. Taldeko kide bat zean behar da, eta berak inbiratzen furgonetan, ensaioak, eta ordu asko pasau bihazu, eta lehenengo da pertsonia, eta gero zela joten nuen gitarria, edo loketoke. Eta bueno, sin más zan ginen, hirurok hasiko ginela, talaz eginen. Sí, hombre, cuando éramos tres, claro, había que bueno, no sé, igual llenar más huecos o no sé cómo llamarlo. Ya con Aritz ya, claro, Aritz, hombre, aparte que la última fase del Lirium siempre estaba Íñigo también, claro. Y ya sí, si queremos recuperar algún tema antiguo también, tenemos que meter otra guitarra, que de principio no lo pensamos tampoco en meter otra guitarra, pero ya una vez de grabar el disco y tal, conectamos con Aritz y aquí estamos ya, los cuatro. O sea. Bai, eta kolore bat eman taldiak ere, kolore gixo beste gitarra batekin, eta Inigo sartzen oso ondo taldean. Baina Aritz bezala, zorionez, lako bezaten sorte asko eduki du. Berez, taldea hirukete bezala sortu zen, eta lehenengo diskare ikusi, eta beste konpartitu ere hirukete moduan grabo zen. Eta ikusiko kantak eta guzak hirukete moduan ere sonatzen du. Inigo bezala, Inigo asko zeutzen zuen Delirium ere gurean sartu baino nugu. Eta hau bezala, pertsona oso harrixia zen. Eta Aritz ere basakizan nun sartzen zen, eta badaki zinela sartu goza batzuk etxen zuk esan dezuna lehenez, ostia, hau zer da, de repente Delirium noa jundia, ez? Hasiera bat ematea. Badaki gure estilua, badaki gozak, badaki etxen, eta sartu dugu oso ondo. Aritz Arregi estudioetan grabatzen dute disko berria. Azken 2 urte hauetan sortutako kantu berriek osatzen dute lana. Teknikari izatetik, taldekide izatera pasa da Usurbil herriko musikaria. Bai, zein izango zen, baina bai. Zentzan hori, etorri lehenengo 2 kantak grabatu behakin. Grabatzea etorri baino hona, ezautu beha, izketan egin behakin, lehenengo artik ondo, konozio politxa. Etorri ginen, grabatu 2 kanta, oso ondo behakin. Felin hona eta patxaria grabatzeko orduan, eta gozak ondo. Eta gero, egon ginen Juantxotan izketan, hori, pixkate daronak hau lana eta esan dizu beste bizumolu batzuk. Eta denporia horrea zikuan, eta bon, esan ginen, Aritzekin proposatzen baizu pixkate produzio lana edo pixka goza batzutan laguntzi, eta bale. Eta horre ginen, eta proposau, eta beha zetxuan baiet, gustura, eta guzia, eta zeinen lanian. Eta bueno, bere ere azten un poco etxando los tefos horre gitarreakin eta gozatxe batzukin. Eta egun batetik bestea hori izan zen, egun batetik bestea ere, Inigona bezala, kurioso. Baina bai, batu ginen Juantxotan egu eta bizaldu zigun olako produzio lan bat zain behatia deputan harriro, baina hemen olatu alor gauzak eta 3 bakarrik ezin egoin. Eta horre ginen hona xe, eta hor zegoen jarritzea. Eta ipini ginen ametxe, eta ginen Aritz behatia. Edo bizaldu guzak beste modu batea, kontuan eukitza 3 kotia gazela, edo bestela entxufa gitarri eta gurekin joten, tio. Eta bedo, hemen duain gurekin. Etorritxuan hasiera batian hirukote gisa, oso garbi zeukaten hirukotia ziala, eta orduan sonidua pixkate hala izan bertzun. Bateria bajo eta Andonin gitarra. Eta Andonin gitarrakin lokalian egon nintzen pare bat aldizola, eta Andonik esatezun ez da doblatu retzula egingo. Gitarra bat eta toma por saco. Claro, hau datozti garaia aitatikan eta, garaia aitan ez dituzten gitarrak bikoizten, bat alde batien eta bestaldean, indar gehiago mateko naiz eta berdina egin, ezta? Baina, ni saiatu nahi zena da, bai ordun eta bai bigarrengo tandan, nolabatxe errespetatzen behaien idea eta behaien nortasuna. Ezin dezulako horren talde markatua izan dana, goain erabat beste sonido batekin itzultzia, ez? Bai da, hortan asko daka ikusirik Aritz Arregi, geure tekniku esan da. Eta oain gitarristia bezala segiko da, gurekin, segitzuko da. Beak ere bere toki eman dio soinuai, eta uste oso importantia esan dela. Hola tío, aspaldiko ondo Andria zelan Dalanian
Galdatzen badiazu, erantzungo dizut Nondik hasi ez dakit, benetan diozut Ni neu izorrauta, bizkarrez zurra jota Ikusmena galtzen, da prostata bizatzen Emaztea, hobeto ematen da Bada urte bete beste batek Delirium Tremens taldearen letrak beti izan dira bereziak. Zuzenean sartzen diren horietakoak dira, egunero gertatzen diren pasadizuetan oinarrituak. Zuzenak dira, lore askorik gabekoak. Disko berriko 8 kantuak ere, olakoak dira. Egun taldekideak bizi dituzten garaietara egokituak noski. Ba bai, hori esaten badezu, deputa marri bintzat. Saiatzen nahi hortan, besta egitzen, mezu bat ematen aldan sinplien ez da izan esan. Ez gauza bat esateko alde zuzen milerata, ez? Aldi oso eman zuen ezun beste buelta, eta lora bizo ipini, edo ornau, edo zuzeno esan. Eta bueno, saiatzen nahi nirakaten hizkuntzakin eta bakaten kapazitateakin, gozaketzen lehenengo adirazteko ni sentitzen etena, eta gero jendeak ulertzeko nik nahi detena adirazi. Eta iazen bada, deputa nahi. Lehen esan duztena, jendeak konturatzen bada zen egiten esan kantakin eta guzia, bai, eta normala da, ez? Ezin deterten, egori ere ez da bain dela 35 urtekua. Ez da kale hartzen eta ez dugu pikuluak ina hostiaz eta pelotazioak eta kontroladak emanerakoak eta deustuko zubixan abostioak ez da hitz. Egoria beste bada, dan aldatzen da. Guk ere, gure egori ere zaberdina, ja beste 30 urte gixo dakau. Beste goza batzu pasatu duzu eta beste goza asko bizi izan duzu. Orduan karo, oain ezin nahi, buelta 30 urte zer da zubernik, kale ertetzen eta manifestazioetan zuten gero esateko berri esputa polizia. Ez. Bai, bakoitza bere bibentziak erakusteu, da Andonik holaxe ikusteu mundua eta bere historiak daka, eta bere rollo pertsonalak dira, ez? Eta zela ikusten dugun beha gauzak. Hor dago diskoan betiko Delirium Tremens taldea antzematen da. Bateria potente bat, baxu sarkorra, gitarra soinu berezia eta guztiaren gainetik Andoniren ahotsa. Gauza berriak badira kantu berrietan, baina beti ere taldearen oinarriak mantenduz. Eskegu zara dakau, ez dakigu beste guztiak itzen. Ez da, teknikamente ni eta Patxi nahiko morriztuta gaude. Hau, baterixak joten oso ondo joten eta hauek eta beste puntu harreka ez, baina ez da egitze, nik ez dakit beste goza bat etzen. Eta, bueno, kontuan eukidar da, eta igual urrengo galdera bat izango dara musikaldetikan, oainguan, idea guztia kantuenak ekarri dugu Pantxok, Txufuk. Kantu bat ezek aritzena zalaka joien zakoana, baina eta egartzen da Deliriumeko da zala. Lehen etxekin hona nia zen izan bezala, gero biso batea, oain pizka delegaunan hori behatan, eta egartzen ideak, eta gero danon artian landu, eta listo, baina da Delirium da, ez? Bai, ni prestatu dut borradore batzuk, da gero talde guztia amaitxuen diegu kantak, da beti bezala, Andonik sartu dugu hitzak, eta bai, igual gelitzu idea gozatxo bat edo beste, asko ez. Hau ondo do igual ez, baina hau ez da Delirium teio, ez? Ez da izan esan. Baina, holako bat edo beste txiki izan esan, normalian. Bai, bat oso gitarra batzuk pizka bertxeak, ez da izan esan, garunan, Zentzurio, bueno, gehu, zelikin hori ala. Lehen ere txikin beste gozarrero batzuk. Tartien gure kantak ez dira hain linealak, ¿ez? Sí, yo no suelo componer, siempre Andoni y Juancho también. El batería es el que más trabajo ha hecho en este disco. Los anteriores trabajos siempre han sido los dos. Andoni y Juancho siempre han sido los compositores. Yo siempre vamos dos, siempre. O sea, yo siempre sobrehecho, un poco comodón, un poco... Bueno, no sé cómo llevarlo. Bai, kanta batzuk oso Delirium dira, eta beste batzuk, pixkat modernu igual, ez da modernuen, baina, geure estiluan, baina oango soinuekin, ez? Eta gero, nik uste importantiena da, lauron artian, soinua kompakto bat eukitzia. Eta hori, lehen euki gendun da gaur egunean ere, nik uste lortu dut deuna. Nik sorpresa hartu nun, pentsatu ze Andonik igual zentzu hortan
lan gehiago ekarriko zitxula eta hola, eta bueno, baina bai, pues, beha hartu zea hoi eta Andolin laguntzakin, baina bai, hasierako bozetuak eta beak ekarri ditu. Gitarra jotzen du pixkat eta Juancho bai da igual riffetakoa gehiago. Be igual bateria izan da eta hola, komposatzeko eran da bai daka de kult edo ACDC baten puntu bat izan dezake bai. Andoni da etereogua edo... Delirium Tremens taldeak badu soinu berezi bat. Andonik duela 30 urteko amplia, gitarra eta pedalak erabili ditu kantu berria grabatzeko. Base ritmikoan ere aldaketa gutxi izan dira materialean. Lehen zen ustena, ez dakidu beste guztiak itxen, eta ni neu oantxe bertan kanta bat edo nahi badetein edo landu nire taldiakin eta seio bat eman nire seioa handi hori da, ez dakit. Eta guztien beste musika mota asko, eta bai, batzuetan pentsatzen zen, eta igual hartu gitarri eta distorsioak kendu eta beste kanta batzuk ere lekein beste erabatea, ez? Eta guztien talde pilo bat olako esakitzen duela. Baina nien eukentzen fatzen mara gitarri eta azte mara izo zer hortikan distorsioak egitea. Baina bai, zorionez gitarrakin ere dirudienez gertatzen da batzuetan bai. Eta zagun honek egizu ere batzuetan bateriakin ere bai. Nire garte usantzen sartu eta berna eta ez dakizunan musika garbi zer da sonatzen, o bajo da balako, jende izi du balako, lo que sea, eta ritmo putau, tupizaz edo, hau txufu da. Eta pink, bai, base bat oso garrantzitsu da, eta, bueno, hasi bateritai, dakau, baterixon badakau. Egiza da, lehen zakaun eta baino bihaua. Eta patxik ere hori, zuk esaten duzuna, behar guztien nola baino goizu ditzen dugu. Eta base bat beti da, horren gainetikan, beti dakazu goltsoi bat, Andoni nagotxe entzutek eta esatek Delirium Tremens da. Baina gitarra entzutek eta esatek Delirium Tremens da. Eta hori da la hostia. Eta jarraitzen du garai hartantzakan amplifikadore berdinakin eta pedal berdinakin. Eta gitarra berdinakin. Horren entxufatu eta Andoni. Eta hori talde batien da la ostra. Hombre, eta Juantxok ja garaiaitan gutzako zan, joder, hemen ingurun, osea, entzuteken duen rock radikal dalako hartan, bazeon bateri joleik unenetako bat zan. Zan kontundente, diskak oso ondo sonatzen zuten, ben garaitako izateko, eta garaiaitan bai etzeola trampikan. Ondo jotzezunak, ondo sonatzen zuen diskan. Eta Juantxokoi bazakan, eta gaur egun, nik ja konprobatuet, behakin jotzia da gozada bat. Zera, ematez zaitu, hola, tiro bat dezela zuaz behakin. Maiatzaren 28an hartuko du taldeak bek guneko agertokia, milaka lagunen aurrean. Deskontrol eta makonak taldeak izango dituzte lagun, gau berezi honetan. Taldea gogotsu da, egun handi horretarako. Sensazioak? Nebalizu izateak ez dongo guak. Uste danok, ni neu bai eta uste danok gauzela desiatzen bagabez prestatzen jakingo desuen bezala pare bate bolo etxen hor destranjiz peskate rodaji etxeko eta martzi hartzen juteko. Eta bueno, hartzea konfiantza peska iso hartzen eta goguakin hartetzeko eta dan eman eta venga. Baina, bueno, ikusiko duzela dikudan, jendia zen enuntzen botatzen kanta berrizai, sarrai, pizkatak isafino eta beti bezala aldan hobetu pasatzeko guk eta jendiak. Eso es, tocamos varias de las viejas del primer disco y del segundo también. Sí, el disco en directo, menos algún tema, tocamos casi todos. Y hor dago, también lo que te digo, menos 3 o 4 temas, ¿saben? Jau lista bat, pixkat kanta zarrakin, da berriziak bai, zarrak izena, eta, bueno, ordu terdi prestatu deu, zuzeneko kontzertu bat, eta, bueno, hor, uste jendia gustora egongo dela.
Bai, eske gure asmoa da hori da, lehen gelditzu bazan delirion peskat ondo, jendea batek oroimen politxakin baldin badako eta gozia, eta beste batzuk ezagutu ez eta jode, guazen ikusta delirion, pues vamos a ver delirion, ez? Hori da gure asmoa, erten, hori, dan emate aldan guztiakin, bai listia prestau, bai zuzena prestau goza batzuk, argixak, dana, jendia latzen pixka eta goza balik, ez? Darra batean ukalondoa dermatu, taburetean jarri ostean. Datozen hilabeteetan ere, zuzenean ariko da Mutrikuko banda. Azken Rock jaialdia, Euskal Herria zuzenean festivala, eta Atortxu Rock hitzartuak dituzte dagoeneko. Bai, beken ondoren gero dugu beste 3 festival, eskerrak bain taberna txikixetan jodeu. Beste borringo edan adeia onditxak eta esango da urrengua ekainak 17an azken Rock Festival Gasteizen. Uztailak 1 Euskal Herria zuzenean, Irizarrin, Iparraldean, eta uztailak 21 Atortxu Rock, Atarrean, bai. Oaio, lasai!